Lanbroa Kultura Elkartea sortu da Bergaran. Gizarte, zientzia eta historia gaixak lantzen dituena hitzaldixen bitartez. Eta hitzaldixen ostean elkarte gastronomikoetan afarixak itzen dituzte. Eurekin elkartu gara Lanbroa Kultura Elkartearen nondik norakuen berri eukitzeko. Bueno, Ander Errasti, Lanbroa Kultura Elkarteko presidentea, atzaldeon. Atzaldeon. Hasteko eta behin, Lanbroa Kultura Elkartea nondik sortzen da, nola eta zertarako sortzen da? Lanbroa Kultura Elkartea Bergarako talde txiki baten desira bat da, euskal kultura alde batetik, simboloak, euskal simboloak, eta tradizioak eta historia sustatzeko eta hedatzeko. Maiatzaren 3an Andoni Larrañagarekin hitzaldi bat antolatu zinuten Irizar Jauregian, zer moduz joan zen? Erto, harrera oso ona eduki zaban, Irizar Jauregia bete egin zen, eta bestetikan Lanbroa Elkartearen helburua bete egin duen. Hau da, alde batetik sustatzea zer gertatu zen hemen oindala 800.000 urte, eta bestetikan ikustea, zabaltzea jendeari, historiaren aurrean beste jarraipen bat eman daitekela eta beste aldetikan beste enfoke bat eman daitekela. Hau da, gure egitasmoa da jendeari pentsa eraztea, beste alde batetik sustatzea, eta beste alde batetik ikustea nondikan gatozen, ikusteko nora goia zen. Baina badaukotzu, bigarren geltoki bat, Oker Esonabil maiatzaren 31 eta Katalunia izpide izango dagoena, edo? Bai, gure enfoke kultural hau ez dago oinarrituta mende konkretuetan, eta euskal kultura hitz egiten ari gerenean, alde batetik bertatik nahi dugu ikustea, baina beste alde batetik ikustea nahi dugu gure ingurunean dagoena. Eta ze dakagu gure ingurunean egondana azken urtetan nolabait eztabaidan Katalunia. Gure enfokea ez da politikoa, ez da ere, baina bestetikan nahi dugu alde herrigintzan aldetikan ze gertatzen ari da Katalunian, eta hauteskundeen eta gero, hau da, erresultatu politikoen eta gero, ze gertatu daiteken. Ander, eta Lanbroa Kultura Elkartean, zeinu bereizgarri xeretako bat bada, ez? Hitzaldixen ostean, afari bat ingo duzuela, elkarte gastronomikoren batean, konta da zuen? Bai, geu oso errotuta gauz Bergaran eta soziedade elkarte gastronomiko desberdinetan, eta guretzat ikusi dugu hitzaldiak eta gero eztabaidan galderetan normalian motz gelditzen dela. Orduan, ikusten dugu, erabat, rugbia moduan, hirugarrengo parte bat egiteko, ideia ona izan litekeela afaria egitea. Eta horretan, hitzaldira datozen guztia, gero, gonbidatuta daoz afari horretan parte hartzeko, eta noski, eztabaidetzeko. Atzaldeon, Andoni? Atzaldeon. Bueno, historia saletutzat hartuko zaitxugu, edo? Bai, saletasun pixka dut daukanen bat. Ados. Egun zinun, ez da, maiatzaren 3an hitzaldi bat, Lanbroa Kultura Elkarteak antolatuta, eta Elosuko Gaztelu Nafarra egia ala mitoa beste ikuspuntu bat, zaukon izenburu, hitzaldi horrek. Zer kontatu zinun bereziki? Hasieria da, afizio pixka daukanak, eta Bergaratarrok, afizio pixka bat daukago historiarekiko, beti entzun dugu, beti irakurri dugu, Elosun Gaztelu Nafar bat egon zen, 1900 urtean Kastila hemen sartu zanean, irabazitzako kastelu zerrenda luze baten agertzen da, eta, informazio apur horretan sakontzen saiatzen bazara, ez duzu izan gaukitzen. Eta esaten, zergatik, hemen eskoriatzen dugu aizorrotz, bastante informazio dagoela, bai arkeologiaretik eta bai informazio idatzia, bere garaikua, eta luzun ez daukagu ez. Eta zen, ze dagoen hemen. Eta hortitxik hasi nintzen pixkat jorratzen, eta sorpresatxuak agertu jatan, eta beste ikuspuntu batetik behiratu behar dela usten dut. Ados. Bereziki, ze sorpresa aurkitu zuen nabarmentzekuen artean? Arrasater baten hankasartze bateatik, Esteban Garibai, 16. mendean idatzi ban orduko historia guztiaren liburu, 40 liburu erostak izan bat,
eta hor aipatu ban Elusun gaztelu nafar bat egon zala. Eta hankasartze bat da, gari berean hankasartze bat. Hauza, Zaldibi eta Baltzesketa bitxaten dagoen gaztelu bat, hauza irakurri zuen eta pentsatu zuen Elosua zala. Egon zala hitzekin horre, denboraren poderioz aldaketa batzuk egon ziela, eta Elosua zala. Eta zela gari bai, ospe handiko historiara izan zen, ondorengo guztiak errepikatu egin dute, eta etorri da 21. menderainok hankasartze horren jarraia, eta ez da horrela. Nengo behiratu dut, Elusun, eraso hori zela izan zen, benetan zerrenda horretan ze gaztelu naparra agertzen diren, horre bai dira gaztelu naparra, Kastillak kendu zizkiolako Nafarroako erresumari, ez da agertzen hor, Elosu, ez da agertzen Arrasate, eta dago bikoiztasun bat itzorrotzian bi balira bezala, eta horrean kasartze bat egon da eta bakarra da. Hori pizkaz zehaztuta juten gara arkeologiara. Arkeologiak ze emaitza eman ditun, eta penaz, tamalez, Elusun bakarrik egin dira bi lan arkeologiko oso harinak, oso azalekuak. Eta bat Joan San Mendian, Mertxe Urteagak, eta... Arkeolaneko teknikariak? Arkeolanen argitaratutakoa bere garaian. Eta orain pandemia aurretik urte baten, Iñaki Sagredo eta bere Ruiz, beste arkeologo baten eta aldiak. Eta hor lortu garbitxutaz egin ondoren aurkitu zutena da, haitza handi bat dago, Elusu gaztelu gonzalekuan, haitza handi bat, eta haitza hori dagoela zuloz eta landuta dago. Gainean egurrezko struktura bat eraikitzeko. Aprobetxatuz haitz bat zegoela, gero gainean egurrezko eraikin bat jaiki. Eta kontua da, enbor horiek haitzari lotzeko erabili zen argamasa hori egin zotzela karbono 14 edo datazio froga batzuk, eta ematen du leio bat, hau da, adin tartia, bai? Odan, sinisten badugu, usten badugu, tarte honetakoa da gaztelua, Nafarra da. Baina, alde honetan ipintzen badugu eta urte gehiago dago aukeran, Kastillak ere egiteko gaztelu bat izan beharko zen. Eta nik uste dut ez dela ez hori eta ez bestia. Ez bata eta ez bestia. Xokea eta zeudela, zatik suste bat izan zen. Suste bat izan zen beraientzat planteatzia hainbat datukin, gero datu pila bat erabiltzen ditut, garai hartakoak, 12 mendekuak, nolabait beraien datu horietan oinarrituta planteatzen duten hipotesia da, bagian Gebaratarren gaztelu bat zala. Historiareak apoiatzen dira arkeologia, hizkuntzalaritza, beste zientzia batzutan nolabait dauden datu apur horiekin zerbait planteatzeko. Beti ere hipotesi zaerarekin. Beti izango da hipotesi bat, Elusun bertan lan arkeologiko potente bat egin arte eta hori egiten bada, han agertzen denak esango du, ara, ero ona. Bestela, antxe irtetzen denak esango esku, benetan zer egon zen.